Ia 728 partidu ofizial jokatu ditu Atletikek San Mamesen 100 urte hauetan. Lehenengoa 1913an, azkena gaurkoa Levanteren aurka. Katedralean 4.283 gol egin ditu talde zurigorriak. Ederrak horietako batzuk, erabakigarriak beste asko. Armaietan pozez eta algaraz ospatu izan diren golak. Baina mende luze honetan asko aldatu da San Mames eta bertara hurbildu diren jarraitzaileak. Hasieran dirudunentzat baino etzena herriarena bihurtu zen. Egoera honenetan eta txarrenetan babestu dute taldea jarraitzaile zurigorriek. Duela 6 denboraldi Levanteren aurka jokatutako partiduan esate baterako. Europan gau magikoak bizitzeko aukera izan dira. UEFako finala 1977an. Iaz, final aurrekoa Portugalgo Sportingen aurka. San Mames zaharrak estadio berri bati utziko dio lekua orain. Bere erraietatik sortu eta bere alboan hasi den estadioari. Bere izena hartuko du. Baina izenaz gain, izaera eta arrakastak ere edukitzea da helburua.